Kaixo guztioi, ezagutzen ez nauzuen ontzako Aritz Mendiola naiz, abeslari eta aktorea, eta jake aurrez ezin dugun egin konfinamendua dela eta hemen aurkezten ez nire bai, Arrapazankin da jauseko coach bezala. Bueno, gaurkoan, nator gomendio pare bat ematera, ez natoki gainean zer eta zer ez egin. Zer egin? Ez dakit horrela formula bat jarraitzen duan nik, egia esan, ez dauzkat norma klaru batzuk, en plan, ez egin hau, edo ez egin bestea. Baina bai jarraitzen dituala pauta batzuk direnak kideak entzun, denbora guztian. Baina entzun ez da egotea eta entzutea zer jotzen da bizen edo zer esaten da bizen, edo ez da eskutxa bat orokorra. Hau da, nik badaki zer dabiltzan egiten denbora guztian. Urrengo ez dakit komendioa den ala ez, baina niri gertatzen zain gauza bat da, eta da ez dakidala improvisatzen. Orduan, dena eroan behar dut ensaiatuta etxetik, dena eroan behar dut pentsatuta. Eta gainera komunikatzaile txarrak nahi zen ez, ez dakian ez hitz egiten ez natoki gainean, adibidez, kontzertua daukagunen edolan, ba ez eski gauzak ataratzen. Ez da, espontanikoki gauzak ataratzen berez. Orduan, dena eroten dut etxetik pentsatuta, eta hori da nire gomendio bat. Albaldin bada, eroan gauzak pentsatuta etxetik. Eta azkenengo gomendioa da, ez aislatzeko zure lanean, hau da, askotan eroten dugu gauzak hain prestauta eta hain ensaiauta, beharrezkoa dela hori, mekanikoki egiten dugu zela gauzak, goaz ejekutatzera. Badakizu? Eta orduan, askotan astu egiten gara aurrean norbait daukagula. Eta hori ezin du egin. Ezin gara egon pentsatzen denbora guztien edo gure lanean sartuta. Hau da, nirean egiten eta abesten nirea eta jazta. Hor, norbait dago, segurazki ordaindu egin duena ikusteko, eta naiz eta zuk oso ondo ejekutau, zerbait eman behar diozu publiko horri. Ez dakitu lertzen den, baina hori da, zer konexio bat egon behar dela jente horrekin. Bueno, eta hau izan da, espero dut nire gomendioak erabilgarriak izatea zuentzat eta horrengoan ikusiko gara, bai? Agur!